Orain, erakutsiko dizuet zelan bihurtu dokumentu bat txantilloia. Zabaltzen dugu dokumentua eta konpartir botoian klik egingo dugu. Hemen, nahi duzuen pertsonekin partekatu alduzue edo nork ikusteko esteka lortu alduzue. Importantena da esteka kopiatzea. Bai edo nork ikusteko edo bakarrik nik gonbidatutako pertsonak. Kopiatzen dut esteka, gogoratu hemen dagoela esteka, kopiar enlace, eta beste pestaina batean itsatsiko dut. Orain, hemen estekaren amaieran dauden letrak eta sinboloak ezabatuko ditut, justo /edit aurrean dagoena. Eta horren ordez, template /preview idatziko dut. Enter ematen badiot, zuzenean nire fitxa txantilloia bihurtuko da. Beraz, esteka hau kopiatzen badut eta nahi dudan pertsonei bidaltzen badiet, haiek zuzenean kopia bat egin ahal izango dute. Beste aukera bat da, template preview jarri beharrean kopi jartzea. Kasu honetan, aukerare izango dute kopia bat egiteko, baina ez dugu aurrebistaraketa ikusiko.